Kaixo, ongi etorri Izaroren sukaldera. Gaur, limonada egiten ikasiko dugu. Eta horretarako hemen dekoguz behar dugu zen osagaiak. Garrantzitsuenak, limoiak, 4 limoi. Azukrea bebai, baina aldozu erabili edo ez erabili, edo zu nahi duzun neurrian, edo beste edulkorante bat erabili, hemen dekoguz izotzak, batidorak eta ura. Hasiko gara. Lehenengo egin behar duguna da, limoiak zuritu. Saiatu behar gara ez geratzie zuririk, eta azal zatirik bez, eta pepitak bez. Lauak zurituko dugu solan, eta gero ingo duguna da osorik trituratu. Bueno, argi geratu da ez dakitela limoi bat zuritzen kutxillo batekin. Nik enekixen limoiekin nekola olako harreman berezi bat, azkenengo disko hau egiten hasi arte. Egonaz aztertzen limoiondoen ezaugarriak eta bar, eta konturatu naz dekogula asko komunean. Adibidez, behar dabe argia bizitzeko. Ez hainbeste beroa, argia batez be. Oso udatiarra da guretzako bere frutua, baina neguan jaiotzen da. Ez da ur gehiegi behar mediterraneoa dalako, baina Euskal Herrian oso ondo jaiotzen die bai. Die oso alaiak, baina gero barrutik mikatzak, ez? Identifikatua sentitzen az, limoiekin. 3 urte geroago. Bueno, ja behin dekogu zenien zuritut eta mostute, sartuko dugu hemen. Sartuko dugu osorik, eta sartuko dugu dekogun uraren erdia. Dekogu hemen 500 gramo ur, ba erdia 250. Perfecto. Oiniko dugu zena trituratu. Wow. Nik edabilin eman liburu bat, limoi bat zukutzeko, pixkat egiteko metafora bat, limoien zumoa atarata eta liburuen zumoa atarata pixkat izango dela pozima magikoa edo gorrotoa deuz esteko. Banoa, Ai, limoitxo. Nik uste prest dauela. Bueno, behin dekogula gure lehenengo likido hau, egingo duguna da berez aldozu kolatu, ba ez geratzeko satitxorik, baina guri hola ongotzen jaku, naturala. Oin botako zeguna da ura, izotz pixka bat, eta nahiko bagenu azukre pixka bat. Baina ez dugu botako, aber zelan geratzen da. Lehendik zekogun beste ur erdia, izotz batzuk, handiak die eta 5 edola. Eta bain berriro trituratuko dugu. Argita garbi dau, ez dila trituratzeko izotzak. Bueno, eta hemen eukiko gendun gure limonada. Limonada gauza askotarako balio dozkuz. Bueno, limoiak berak, limonada egiteko, udaran pixka bat refreskatzeko, edo neguan bebai goizean jaikita segiduen hartzen badugu limoizuku pixka bat, nahiko epela, urepel pixka batekin, da ona digestioa egiteko, digestioa naukitzeko egunean zehar. Baita da ona, ahotsantzako, katarroantzako, eta pixkat nahi dugun danerako, ez, limoia. Eta hori ningotena da, baina, zerbidu eta gozatu. Gogoratu, pajita ez jartzea. Eta pajita jartzen badugu berrera bilgarria izatea pajita. Eta beti, plastikorik ez erabili. Orain, enplatatze dagoaz. Gure limonada berria. Bueno, ba, hau izan da dana. Eta, bueno, badakizu gaurtik aurrera nire diskoa salgai dauela, Limones en invierno. Eta barruen sorpresa ugari topauko dozuez, mapa bat, Limoizko unibertsuaren eta bar. Eta kontzertuan ikusiko gara, eta musu pilo bat, denak limoizkoak, klaro. Eta horren arte, eskerrik asko. Gaztea.